Agintera batez ere aginduak emateko erabiltzen da. Euskaraz, aginduak emateko aditzoina eta partizipioa erabil ditzakezue. Adizki perifrastikoak ere erabil ditzakezue. Geldi egon zaitezte. Ken zaitez hortik. Etor zaitezte ona. Aginteran, edin eta ezan aditz laguntzaileak erabiltzen dira. Nor motako aditzek, edin hartzen dute, eta nork motakoek, ezan. Bestalde, aginterako adizkiekin, aditz nagusiak ez du aspektu markarik hartzen. Agintera osatzeko, aditzoina erabiltzen da. Eta azkenik, aginterako adizkiek ez dute ke modu marka hartzen. Aginterak ez du lehen pertsonako formarik. Hori bai, subjektua hirugarren pertsona denean be aurrizkia agertuko zaigu. Etor bedi Jokin gaztea. Zuek, Elena eta Gabriela joan zaitezte sendagilearen gana. Arritzazue aizkorak eta bota itzazue lideren pinuak. Haserre naizela jakin dezan. Utzi egiten ari zarena eta eraman gaitzazu Azpeitira, Xabier. Arnazazu ni Gorbeia kalean, eta nerea arrezazu Bastiturri kalean. Esan iezaiozu Pellori lauretan etortzeko, eta dei iezadazu iritsitakoan. Gaur egungo euskaran oso gutxi erabiltzen dira hirugarren pertsonari dagozkion adizkiak. Gainerako kasuetan, hala euskara mintzatuan, nola idatzian, normalean, subjuntiboko adizkiak erabiltzen dira. Arbitza bere paper guztiak eta joan bedi pikutara. Arditzala bere paper guztiak eta joan dadila pikutara. Etor bitez agudo eta eraman bezate armairua oraintxe bertan. Etor daitezela agudo eta eraman dezatela armairua oraintxe bertan. Ez biezagute gezurrik esan, demonio alakoak. Ez diezagutela gezurrik esan, demonio alakoak. Euskaraz, lehenengo pertsonan, aginteraren ordez, subjuntiboko adizkiak darabiltzagu. Bueno. Esan dezadan lehen-lehenik, zergatik bildu zaituzte den. Bai, az gaitezen lehen balen, lanpetuta nago eta. Ba, eman dezagun, gaur goizean esan dizuedana egia dela. Eman dezagun egia dela, eta zer? Beno, lasai gaitezen, oraindik ez dut bukatu eta. Bai, lasai gaitezen, eta entzun dezagun, zer esan nahi dugun Koldo? Ongi da, lot nakion ari-ari. Eman dezagun, gaur goizean... Berriro hasi behar alduzu, nik lanean hasi behar dut. Bai, nik ere bai. Koldo, idatzi esan behar diguzuna eta berriro bilduko gara.